Bai, Arantxa, hirugarren galdera ez. Europako legediaren kontra joan gabe, ezin dira Euskal Herritikan Euskal Herrirako mezu propioak sortu, ez? Adibidez, ekologikoa eta bertokoa batuko zituzten mezuak. Gogoan dut eta gainez askotan jartzen dudan adibidea da, ez? Gogoan dakat, orain dela urte batzuk izango ziren, Kontxako estropadan, klasifikatoria zen, eta nola olatu artean, da haizen artean, emakumeak ateazian lehen, Hernaniko trainerua atea zen, lehen trainerua, eta proan zeraman Iparragirre Zaharrotegiaren zigilua, marka ez. Ba, ulertzeko ez, hori, jarrera hori, ez, gaur egun merkatura ekarri, eta lehen sektorearekiko, ez, lanean dabitzan ordezkariekin horrelako zehozer egin, ez? Polita litzateke. Lehen aipatu dudan bezala kontseiluak marka propio bat atera du, marka pribatua da, zatik publiko ateratzea legedia errespetatez komplikatua da, beti izan behar du DO bat, IGP bat, olako zerbait. Momentuz marka pribatua da eta justo bi konzeptu horiek lotzen ditu, ez da ekologikoa eta bertakoa, ekolurra sigiluaren azpian. Nik uste zuk diozun bezala asko dago egiteko mezu aldetik. Guk Iparragirre momentu hortan politia izan bazan gero iruditan ikusteko momentua latzak izan ziren, etzan ezer gertatu eta ondo, baina hobeto berriro ez errepikatzea olakorik. Eta bai politia litzateke edo politia beharrezkoa elkartzea nolabait lehen sektorea gure herria ordezkatzen duten ohitura horiekin, kirol horiekin, pertsonaia horiekin, nolabait jendea gehiago jabetzeko, gehiago arduratzeko, askotan ahoa betetzen zaigu esan ez zenen abertzalea gean, eta gero gure bizitzan erakusten dugu ze abertzale eskasak geran. Eskerrik asko, Arantxa.